Gaur egun langabeziarik ez dago, eta oso lanbide nazioartekoa da. Honek 450 kilo pixatzen du. Uraren aurka kolpe egiterakoan, salto eta salto lertu arte, akau. Batez ere, ikertzen dugun aingiraren bizizikloaren barruan, guk ikertzen dugun zatia da angularena. Kaixo, ongi etorri Kristala saiora. Gaur Portugaleten gaude eta hemetik aurkeztuko dizuegu gaurko saioa. Az gaitezen, betiko modun, Jarrillero deitzen dotzen herri honeri buruz, apur bat gehiago ezagutzen. Portugaletek Santurtzirekin, Getxorekin eta itsasoarekin egiten du muga iparraldean, Trapagaran eta Ortuellarekin hegoaldean, Leioa eta Sestaorekin ekialdean eta Ortuella eta Santurtzirekin mendebaldean. Bilboko eskualdearen barnean 58.000 biztanle ditu eta Bizkaiko hiriburutik 13 kilometrora dago. Portugaletek ia 4 kilometro karratuko hedadura du. Horietatik 500 metro karratu itsasadarrak hartzen ditu. Maria Diaz Arokoak sortu zuen hiribildua 1322an. Aurreko mendeetan bertako portuaren babesean egontzen arrantzale herrian oinarrituta. 19. mendean industrializazioak eskualdearen ekonomia berpiztu zuen eta trenbidea iristeak 1893an Bizkaiko zubia eraikitzeak eta Burdin kaiak asko lagundu zuten horretan. Kostaldeko kokapenak, hondartzak eta bainuetxeak burgesia berriak udako bizilekutzat aukeratzea eragin zuten. Hasieran, Portugalete izan zen, Flandriarantz ateratzen zen Gaztelako artillaren irteera lekua. Bilboko aurreportua bailitzan, eta iparraldeko artillaren salerosketak eramaten zituen merkataritza gremioarentzat esportazio zentru izan zen. Urrutira joan gabe hemen Portugaleten mendeetan itsas gizonen sagak ezagutu dira. Hiribildu honetako eskola nautikoan ibilitakoak dira, itsaso zabalean izen handia lortu duten nabigatzaileak. Gaiak eskolan ikasten zituzten eta itsasoan El Saltillo, belaontzian ibiltzen ziren. Ezagutu dezagun eskola honen historia. El edificio este junto al que estamos... Ondoan daukagun eraikina 1968an zabaldu zen. Lehenago Bilbon egon ginen. Beraz, nautika eskolak eskola modura 1789tik darama Bilbon. Gaur, gure unibertsitateko ikasketarik zaharrenak gara. Tenemos como 400 ikasle inguru dauzkagu, gutxi gora bera, beste urteetan bezala. Baina aurten, 160 igo da matrikula. Gaur egun, langabeziarik ez dago, eta oso lanbide nazioartekoa da. 75 urtean, nik ikasi nuenean, 1100 ikasle ginen, eta zenbaki hori biderkatzen badugu oso zifra adierazgarria. Nos da una cifra muy importante. Y hoy en día hay gaur egun itsasgizon asko daude, bai portu garrantzitsuetan, baita gizarteko postu askotan ere. Ahora se estudian las dos especialidades que hay, bi espezialitateak ikasten dira, zubia eta makina. Barkuetan bilan postu mota daude, bata zubia da. Navigazioa, zamaketa lanak, maniobren diseinua eta abar. Bestea, makineria da. Oraintsu arte, nautikako lerrorik normalena navigazioa zen, eta eskolan hortik joaten ginenok, lema eta zestante batekin erretiratuko ginela pentsatzen genuen, makinetakoak berriz, makinan. Y los de máquinas, pues en la máquina. Pero hoy en día, gaur egun,
ez da hori gertatzen. Ikasketek disiplina asko ukitzen dituzte, eta ikasleek nabigatu nahi dute, bai, baina beste gauza asko ere egin ditzakete. Pues es evidente que el puerto de Bilbao, argia da Bilboko portua gero eta handiagoa dela, gero eta merkantzia gehiago ontziz eramaten dira. Kanpo merkataritza gora doa, importazioa eta esportazioa, eta leku guzti horietan gure tituludunak daude beharrean. Nuestros titulados en puestos dirigentes. El Saltillo es el Saltillo, Bilbon dugun eskola ontzia da. Estatu osoan dagoen eskola ontzi bakarra gara. Beraz, alde horretatik, bilbaina da bat da. Horretan, 20 bat ikaslek egiten dituzte praktikak. Gainera, orain dela hilabete bat, eskola ontzi titulua daukagu. Horrek zer esan nahi duen? Merkantzia nabigazioaren onirizpena daukagula gure ezaugarri, ekipamendu eta praktika guztiengatik. Gure ikasleek ikasketak ikastetxean egin ondoren zenbait hilabetetan nabigatzera irten behar dute titulua lortzeko. Eta Saltillon egiten dituzten egunek praktika profesional modura balio dute. Ontziko praktiketan hartzen dituzten ezaguerak lehen mailakoak direnez, ikasle askok ematen dute izena praktiketarako. El Saltillo astean 2 edo 3 aldiz ateratzen da itsasora, eta bidaia luzeagoak ere egiten ditu. Bidaia horietara ikasle asko joan nahi dute, eta eskari kopuruak nabarmen egin du gora. Noiz behinka borrokak daude eskifaian sartzeko. Azken urteotan gero eta uretako moto gehiago ikusten ditugu gure kostaldean. Zaletuak ugarituz joan dira eta profesional mailan euskaldun ordezkari asko dauzkagu. Portugaleten gauzela aprobetxata aurrez aurre Getxora joan gara moteruen ohiturak ezagutzera eta motorrekin daukaten trebezia ikustera. Uretako motor bat gidatzeko lehenengo behar duzuna motorra da, noski. Gero baimen edo txartel bat ere beharko genduke. Bat bada, uretako motorrak erabiltzeko berezia dena. Oinarrizko nabigazioko patroi tituluak edo aisialdirako ontzietako patroi tituluak ere balio dute motorretan ibiltzeko. Uretako motor berri batek 11.000 euro eta 21.000 euro bitartean balio dezake. Eta urte batzuk dituen bigarren eskuko motor batek berriz 3.000 eurotik hasi eta 12, 13 edo 14.000 euro bitartean. Inigo, norekin gaude? Bibezero eta lagunak dira, Alberto eta Julio, eta semeak dira. Aita semeak eta motor ikusgarri bidauzkate. Bai, atera den berriena da. Freno eta guzti. Berrienak esekidura sistemarekin datoz. 260 zaldi, 1.500 zentimetro kubiko, eta autoek bezala 4 denborako motorrak dituzte, dagoeneko. Kroskoa ziri handikoa da, oso ondo nabigatzen du. Jostagarria da, eta oso azkarra. Azkarra esaten duzunean, zenbat eta sari zara? Benetako 112 edo 113 kilometro orduko. Zuek hone iristen zaretenean, motorrak pantalan hauetan izaten dituzue. Bai, organiko pantalan hauetan jartzen ditugu, gero erraz itxasoratzeko. Goazen motorra martxan jartzera, zelako zeinua.
Atera aurretik beti, lehen egin dugun bezala, dena ongi dagoela begiratzen dugu. Orain, erregaiarekin betetzen dugu, dena prest egon dadin, denek dena hartu dute, ezta? Ezinbesteko segurtasun txalekoa... Bai, ezinbestekoa da. Neoprenozko jantzia gomendagarri izaten da, hotzerako eta urratuetarako, kaskoa eta betaurrekoak egingo duzunaren arabera. Inigo, Getxoko portutik ateratzen ari gara, zuk normalean zei birbide egiten duzue, astebukaeretan ateratzen zarete kuadrillan, ezta? Bai, taldetxo bat biltzen gara gure motorrekin, gehienetan mundakara joaten gara, plataforma ingurura joan eta itzuli, porturen batean zertxo baita hartuz. Lagunok, ikuskizuna astera doa, bazen! Itxasoa asko mugitzen denean, zutik joatea asko sobeagoa da. Hankak orekari eusten laguntzen dute eta jarrita joaten bazara, zorbalda mindu dezakezu. Oso hobi garestia da. Txapelketetarako bai, baina bezero mailan ez da hain garestia. Aupa, Galo. Aupa. Espainiako txapelduna eta 3. Europa mailan. Goi mailako kirolari esan beharko genuke, ezta? Horretan saiatzen gara geldiro. Nik Europako Kawasaki talde ofizialean jokatzen dut. Pastorelo Competición deitzen da. 3 pilotuk osatzen dugu, 2 frantsesek, bat taldearen jabea da eta ni Espainiako ordezkari gisa. Gure herrialdeetako txapelketa nazionaletan parte hartzen dugu. Nik aurten Espainiako txapelketa irabazi dut eta taldeko beste partaide batek Frantziako txapelketa. Denok elkarrekin Europako eta munduko txapelketan parte hartzen dugu. Txapelketa nazionaletan 210 kilometro inguru dira manga bakoitzean, Europako txapelketetan 200 kilometro inguru egiten dira. Erregaia jartzeko tarteekin eta munduko txapelketan aurten adibidez, Guadalupen, Kariben, 800 kilometro inguru egin ditugu. Itxasoa hausnartzen jakin behar duzu, munduko txapelketan aurretiaz ezagutzen ez duzun kontroletatik igaro behar duzu, eta bakarrik GPS bidez, edo zureko abuz, hartutako erreferentziak erabiliz. Abiadura handietan zabiltzanean eta itxaso gogorrarekin beldur pizkat izaten duzu, egia da, gezurra izango litzateke kontrakoa esatea. Adrenalina ezinbestekoa da, baina hainbeste abiadura, hainbeste olatu eta hainbeste indar artean beti errespetu pizkat izan behar duzu. Errespetu hori menperatu eta irabazten saiatu, noski. Inigo bezala ni ere Bilboko Motonautika klubaren kidea naiz, 55 bazkide gara eta igandero eguzkia, euria edo elurra egin hori ere gertatu izan zaigu. Goizeko 8:00 edo 9:00 hemen gaude. Batzuetan klubeko jende gehiago gaude, beste batzuetan gutxiago. Olatuak oso handiak direnean ezin da saltorik egin. Altuera asko hartzen da eta motorrari kolpe gogorrak ematen zaizkio. Berakoan gainera, puskatu egin daiteke motoa. Motorra puskatu egin daiteke zerbait ikusgarri egin eskero. 8 edo 9 metrotik salto egiten baduzu, honek 250 kilo pixatzen du. Uraren aurka kolpe egiterakoan, salto eta salto lertu arte, akau. Ni bitartean prestatzen joango naiz bueltatxo bat emateko. Prest nago, bikain zaude. Neoprenoa jantzi dut, orain negoan jartzen duzuenetako bat. Beharrezkoa de, salbamendu jaka. Eta momentu zeraman egingo naute. Alberto, kontuz mesedes, Ze hotza. Ondo zaindu gero, So we probably shouldn't be talking this way. It's so hard to communicate these things. I know these things are even harder to change. Why she gotta give it a little bit of confidence? Bueno, ikusgarria, Ikusgarria. Hau zabalik ikusi zaitut hemendik. Honek edonor ibili daitekela erakusten du. Edonor gozatu dezakeela. Argi dago. Ez zara makala. Bai. Haiek esan didate, azkenean gaizki ikusitako kirol bat dela, bai arrantzale, bai igerilarien ikuspegitik, ezta? Gustuko ez dutenen aldetik, dago gaizki ikusia.
Nori gomendatuko zenioke uretako motor bat erostea? Zerbait ezberdina egin nahi duen edonori, eta itsasoaz, aireaz, gozatu nahi duenari. Askatasun sentsazioa da, eta adrenalina ikaragarri ateratzen duzu. Nik benetan mundu guztiari gomendatuko nioke. Portugaleten jarraitzen dugu, baina orain jorratuko dugun gaiak Europan sortu du kezka. Aingiraren egoera biologikoa oso kezkagarria da. Orain dela 40 urte oso arrain ugaria zen gure erreketan eta gure ibaietan, hementxe bertan bezalaxe. Baina orain, aitzitik, ordungo 1/1 besterik ez da gelditzen. Ikerlariekin egin dugu berba eta eurek azaldu egin dozkue horren arrazoia eta aingiraren etorkizunari buruz bebai hitz egin digute. Aingira europarrak munduko animalien artean mugimendu handiko biografia du, oso interesgarria. Uneotan, arrain mota honen biziraupena kinka larrian dago. Aingiraren ugalketa Bermuda uharteen eta Puerto Ricoren artean dagoen sargazuen itsasoan gertatzen da. Jaio ondoren, Afrikako iparraldera eta Europako kostaldera abiatzen da. Aingira, ibaietan bizi den arraina da, eta arrautzak errutera joaten da itsasora. Gaur itsasoak Donostiara ekarri gaitu, eta ekarri gaitu hain zuzen kezka batekin. Hemen, Euskal Herriko, estatu osoko eta Europako adituak etorri dira. Ikusten duzue, hemen dago kartela. Hau, danok duzue ezaguna ez da, aingira da, gure aingira, angularen ama, noski, eta egoera larrian dago. 80. hamarkadatik hona, asko jaitsi da aingiraren ugalketa, eta kezkatuta daude aditu guztiak eta itsasoaren inguruko, sektore horren inguruko jendeak, ezta? Horregatik etorri gara Donostiara hain zuzen lehenengo aldiz gai honi buruz aztertuko dutelako, eta jakingo dugu zen neurri hartu dituzten edo hartuko diren hemendik aurrera aingiraren ugalketa hori hobetzeko. Oraintxe ikusiko dugu. Azken hamarkadetan aingirak izan duen gainbehera dela eta mundu osoko ikertzaileak oso kezkatuta daude. Orain dela 40 urte zegoen kopuruaren 1% baino ez dago gaur egun. Europako 100 aditu eta hainbat autonomia erkidegotako ikerlariak Donostian batu dira lehenengo aldiz, aingiraren egoera biologikoa aztertzeko. Aldi berean, arrain honen arrantza, akuikultura eta merkaturatzeari buruz aritu dira.
Europako Batasunaren aginduak betetzen ari gara. Europako Batasunak oso garrantzitsuak diren bi ekimen jarri ditu martxan aingirak iraun dezan. Lehenengoa 1100-2007 araudia da. Horrek, gestio planak egitera behartzen du. Itsasondoen arabera eta lurraldeen arabera. Espainian badugu itsasondoen gestio plana eta ezagutze eta informazioa trukatzen ari gara jardunaldi hauetan. Bestetik, 2007 urtean, baina 2009ko martxotik aurrera indarrean egonik, CITES hitzarmenean gaude. Arriskuan dauden espezien trafikoa babesteko hitzarmenean. Beraz, arrazoiak badaude jardunaldi hauek egin eta informazioa bateratzeko. Ikusten duzue, hemen dauzkatzue danak, Donostiraino etorri diren aditu eta itsasoarekin zerikusia duten jende asko. Hemen nazio mailako elkarte erkide autonomo guztietako adituak etorri dira Donostiara, aingirari buruz hitz egitera. Aingiraren egoera larriari buruz hitz egitera, baina guzti hauetan, adituetan aditu, Willem Decker da. Gizon hau, berez alemana da, baina Suediako instituto batetik dator. Berak daki zein den momentu honetan Europa mailan aingiraren egoera biologikoa. Gaizki dago, angula ere, ondorioz, eta berak esango digu oraintxe bertan ze gertatzen den eta zen neurri hartu behar dituzten aingiraren egoera hobetzeko. Ez dakigu. Egia esateko ez dakigu. Arrain harrapaketa ugaria izan daiteke arrazoietako bat. Habitat askok eragin kaltegarriak izan dituzte. Uren gestio txarra kutsadura ere beste arrazoietako bat izan daiteke, aldaketa klimatikoa, baina benetan ez dakigu nondik datorren gainbehera. Horregatik Europako politika berriak dio espezie edo arrain mota desberdinak babestu egin behar direla, ahal dugunean behintzat. Baina erabatekoa izango den ala ez dakigu. Gai hau delikatua ere bada, ikusi duguna da Europako aingiraren koloniak urritzen ari direla, baina Amerikarrak eta Japoniarrak ere bai. Baina bestalde egon badaude irauten duten aingira mota batzuk ere. Ameriketako eta Europako egoera konparatuz hauze ikusten dugu. Arrantzarako era berdina dugula, industria sistema bera, ondorioz kutsadura neurri bera eta urak gestionatzeko modu bera. Horregatik ez dago hain argi aingiraren gainbera berdinez ari garen ala paraleloan doan prozesu bati buruz ari garen. Alegia baian eta hemen Europan aingiraren beheraldia gertatu dela, baina inongo loturarik gabe. Mila 1987an aingiraren eskaria arrantzarena baina handiagoa zen. Europan aingiraren kontsumoa 25 milioi kilokoa da. Japonian bakarrik ordea 100 milioi kilokoa da arrain urdin honen kontsumoa. Asiako herrialde horretan aingira eliteko elikagaia da eta arrain haztegi asko dago. Guztietan aingiraren eskariak ugariak dira. Mila 1980 urtean Asiako herrialdeak aingira inportatzen hasi ziren, angula batez ere, arrain txikia, gaztea, akuikultura egiteko. Eta hortxe dago gure lana trafik enpresan, ohartu garelako nazioarteko merkataritzak eragina duela aingiraren gainbeheran. Eta horregatik gaude CITES hitzarmenean 2009 urtetik, baina oraindik kezka dago. Lehen, arrantzaren kezka zegoen Europan baita habitaten galera ere, baina orain nazioarteko merkataritzak ere kezka handia sortzen du. Adituen ustez, faktore batek baino gehiagok du eragina aingiraren beheraldian. Gehiegizko arrantzak, ibaien kutsadurak, habitat askoren eraginak, eta baita 80ko hamarkadan Japoniatik Europara etorri zen parasitoak ere. Jardunaldi hauetan arrain mota hau berreskuratzeko araudia proposatu dute. Habitaten hobekuntzan, arrantzaren murrizketan eta ugalketan oinarritua.
Llevamos como casi 12 años. 12 urtean ari gara lanean arrain mota honekin eta tratamendu hormonalak egin ditugu bai ar eta emeekin ere. Tanto para machos como para hembras. Lortutako aurrerapen garrantzitsuenak hauesek. Europako aingiraren lehenengo erruteak lortzea Espainian emeei dagokienez. Eta aingiraren artean kalitatezko esperma eta kantitate esentea lortzea da gure helburua. Una buena cantidad. Gero protokolo desberdinetan ere ari gara material guzti hau izoztu eta krio preserbatzeko eta emeen errutea arren espermarekin bateratzeko. Los huevos de las hembras con la producción del esperma en caso de los machos. Eta aurrerapen guzti horiek balio izan dute Europako ProIL proiektuan parte hartzeko. Parte de un proyecto europeo, el proyecto ProIL, dirigido desde Danimarkako Unibertsitate Teknikoak zuzendutako proiektua da. Apirilean hasi zen eta puntuz jorratu behar da. Protokolo eta sistema guzti hauen bidez, arrain mota honen larbak gatibutasunean lortzeko helburuarekin. Larvas en cautividad de esta especie. Realmente se plantea como la gran... Uneotan planteatzen den aukera bakarrenetakoa da. Aingiraren ugalketa naturala oso kritikoa da eta gatibutasunean lortu dugun ugalketa ez bagenu, etorkizun beltza luke arrain mota honek, eta gure ibai eta intxiren egoera nola dagoen ikusita, eta Europan berdin, oso zaila da aingiraren estokaren erregulazioa egitea, eta are gehiago pentsatzea ugalketa hauek kontrolatuta aingiraren etorkizuna argiagoa izango dela. Realmente la anguila puede tener un futuro claro. Es todo muy tarde, es que ya... Oso berandu da, duela 50 urte hasi ziren aingiraren gainbehera zizketan, baina arrantza garrantzitsua da. Jende askok lan egiten du honetan eta arrantza honetatik ateratzen dute euren bizimodua. Arazoa angularena da, hainbeste zegoen, eta inork ez zuen pentsatu ere egin urrituko zenik, arrain mota berezia da. Ugari egon zen beti. Britania handian esaten zen, ibaietan ura baino gehiago zegoela aingira, lepo beteta zeuden aingiraz. Denbora asko pasa da arazoa dagoela konturatzeko, eta inork ez zuen pentsatu horrelakorik gerta zitekenik. Horregatik, bai, berandu da, baina zerbait egin behar dugu, eta hobe berandu, inoiz ez baino. Tarde mejor que nunca. Azti Teknaliak, itsas ikerketarako zentruak antolatu ditu aingiraren egoera biologikoari buruzko jardunaldi hauek Donostian, eta Euskadiko aingira berreskuratzeko egin den Europako proiektu baten barnean dago, Azti Burubelarri. Hain zuzen, lehenengo laginak Gipuzkoako Oria ibaian hartuko dituzte Aztiko ikerlariek. Lehenik eta behin, gune hori ikertzeko erabakia, Gipuzkoako ibai horretan anguletara joateko tradizioagatik etorri da. Aholkulari papera eukitzaz gain, badaukagu gure ikerketak, zentzu horretan proiektu ezberdinetan parte hartzen dugu, bai Europa mailan zein estatu mailan zein Euskal Herria mailan, eta proiektu horietan batez ere ikertzen dugun aingiraren bizizikloaren barruan guk ikertzen dugun zatia da angularena, eta horretarako hori ikertzeko egiten ditugu laginketak, aztertzen ditugu laginketen datuak arrantzaren datuekin batera eta hortatik ateratzen ditugu ondorio batzuk. Angularen laginketak egiten dira angura arrantzatzen deneko sasoian, eta sasoi hau da, orain arte izan da urritik martxora arte, orain arrantza sasoia laburtu da, orain azarotik urtarrilera arte, eta gutxi gora gara joaten gara hil berrian, angulak gehien harrapatzen diren egunetan. Aingiraren bizilekua ibaia da, eta 20 urteko bizia du arrain honek Urgezan. Aingira heldua egiten denean, bere morfologia eta kanpoko itxura aldatu egiten dira. Jateari uzten dio, digestio sistema ia desagertzen zaio, eta sargazoen itsasorantz abiatzen da.
Brittany Ferries konpainiako Cat Finisterre ferria Bilbora iristen den lehenengo aldia da. Barko honen gaurko bidaia froga bat izan da. Udaberritik aurrera, P&O konpainiak utzi duen itsasbidaia egingo duelako. Ferri honetan 850 bidaiari zar daitezke, bestean baino gutxiago, baina bere alde ona badu. Zamategietan, kamioi, motor eta karabana gehiago zar daitezke, eta Bilboko portuko agintaritzarentzat oso garrantzitsua da hori. Ontzia 2001an eraiki zuten, berria da beraz, eta ezaugarri teknikoak hobeagoak dira, esate baterako abiadura. Cat Finisterre ontziak 24 ordutan egiten du bidaia Portsmouthitik Bilboraino. Dirudienez, ontzia asteartero eta larunbatero aterako da Bilbotik Udaberritik aurrera. Hasi baino lehen berrikuntza oso bat egingo diote barruan otsailean ahalmen berriari aurre egiteko. Kanpotik ordea lehengo itxura bera mantenduko du. Bilboko portuko agintaritzak utzi dizkigun irudietan ikus dezakegun moduan. Now when I was a little boy, at the age of Hondarribian gaude, arratsaldeko 6:30 dira eta tukutuku ontzian sartzera goaz, Berdeletara goazelako kanpaina bete-betean gaude eta Berdela nola arrantzatzen den ikusi behar dugu. Kresalan eguraldi aparta, ilargi betea eta itsasoa bare daukagu. Ea nola jote zaigun gaurko arrantza. Bueno, isetan, zenbat urte damak izkizuzu arrantzan? Bizi osoan arrantzan egin biziago? Bai, 51 urte. 51 urte. Pixka kanbiatuko zama, 51 urtetan kanbiatuko zan, ez da? Arrantza eta... Aldatuko zala, arrantza estilua, arrantza lehenko vaporetatik eta jendiak eta... Piloa. Ikusgarri, ja. Lehenko aldian, bekabuela, letxe daro. Ikusgarri, ja. Oan errezo dana, ez da? Baina makumbia posietek itzazoretere. Eta zenbait, ez obietzen, bihaz bietzetik. Bai, ez da? Zenbait gizuna minek egin. Barkunean, beldurri gabe gaina. Dena aldatu inda, modernizatu aparatuak inda, dena, denetako. Guretako ez dugu lehenko lan laurzen baten egiten. Ez da? Zondek egin dio arraia gutxoera izaguel hartu. Eta arraia hartzen dio rumbua, ze rumbo dio, porque arraia muitu egiten da. Eta muitzen labera, rumbo hartu dio, oeste mantziu, eta arraia momentu barren dago. Antxua du ja beste historia bat. Antxua, baita guk ere kulpa. Jo kontroli gabe bile gaituk, bai guk denak, hemen bezile, bestia, beste puertoak eta denak, dene bile gaituk kontroli gabe. Ez dugu respetatu. Zen ezatean ikin, antxua, ez aurten bakarra, sino que guandola bi urte, antxua urte, bai zagoen hemen antxua. Porque udan guztian, atuntara bilen edo txetan hori zer, antxu txikik ikusten ginen gorriña. Bai, Hora, antxua bazio. Antxua bazioak. Norbe, zei egiten, oantxe arraia biltzen egin, ez da? Zaria bota ez zuen? Bai, oantxe zaria botin dio, ja zerregetik gotiu, ja itxin. Zaria itxin dio, eta ban arraia barruan dago, eta ban ari da zaria biltzen sako boltzin arte. Zatea sako egina dago, eta oantxe buriak inaziko geha? Ez, oandik ez. Oandik zaria luzatu indio, sokakin azpilek eta igo indio, zaria itxin dio, eta ban barri zaria bildu. Eta hemendik ordorri bat erola, azteiko arraia hartzen. Zizatek jasotzen, David? Guan hasiko era. Noa jartuko etek argila zaina, Sukaldean gaude, momentu honetan, argiak pizturik dauden ontziko
leku bakarrean. Zer gertatzen da, marinelak sarea bota dute, arraia ekartzen ari dira eta arraia ez usatzeko, vaporeko argi guztiak saldu egin dituzte. Aga, xeta, ria. Arre jarriko edez? Si, manazikamen, laguntzeko bizan, xeta. Odia sartu dugu 14 metrotako sakonerana. Hasi gera, berdela jasotzen, odiontatik doa, ia brankaraino, eta beste tubo zoriontatik, beko biberora doa. Tira egiten dizu, itxasuak, tira egiten, bizimodu honek. Esaten man nahi bat diat, gaz bat. Ni guain. Zake pozio duten esan lego, ni guain hemen pasajero bezala. Ni bezala etorri nahi baino honea. Porque ni ja jubiletu nahi guta. Gabe. Eta inberriat beste urte bat, inberriat. Eta esango nagaberri tiatzen noben. Beste urte bat inberriat. Bai, Ja septiembre ja jubilatu nekenik. Eta ze bilatzen zuen hemen? Neto, hau ikusgarria, neto. Hau bine nobiotziok, niri horien sartu eta karzela batien hor, almazen batien hor. Hau nire haude libre. Hemen etorri, libre. Haudeek, lan egiten dek, hori bakek. Ametxo hantze itxasua Atona Zamen esan bestia, etorkizun nola ikuste arrantzana, zuko kale egiten. Txarra, inungo leku gozitikan jatan, ahi ez lepua, istotzen pixka, leku gozitikan. Tabakizu gaztia postuten nahi etorri, eta gero barko kopuro jatxik da. Jende, gaztia sartzera, barko ja jubilatzen de jendia, barko desartu ikin dire. Eta etorkizuna nahiko iluna. Gauerdia da eta 2 orduko arrantzaldiaren ondoren tukutuku ontzia Hondarribira doa bueltan. Eskifaiko marinen zaharrenak esan digunez, gutxi gora bera 40.000 kilo berdel arrantzatu dituzte orain kaioen laguntzaz, Lemailen portura, tokia hartu eta salmentaren zain egoteko. Goizeko ordubiak eta laurden dira eta orain txari da iristen tukutuku ontzia Hondarribiko kaira. Oraindik marinelek 2 orduko lan nekeza daukate harrapatutako ia 40.000 kilo berdel saltzeko. 3. garatxandan, beraz, oraindik itxaron egin beharko dugu lanean jarraitzeko.
Horrenbestez, amaiera heldu zaigu, gaur Portugaleten egon gara eta hemendik egin dugu txangoa. Datorren astien, gaur 8, beste kai, beste herri baten. Itxaroten zaituztegu betiko modun, gero arte.